Goizeko 10:30 dira, Euskal Herri Irratiaren sintonian jarraitzen duzu entzule Metropoli Forala. Saioa egiten ari gara goizero bezala eta gaur iragarri moduan, gaur protagonista berezia daukagu gurekin. Atzo, ordu honetan iaia gutxi gora bera, Iruñeko udaletxera bidean zen Joseba Asiron eta hortikan aginte makila askutan atera zen, esan bezala gure gaurko protagonista. Eta gaur, bere agintaldiko lehendabiziko egunean hemen dugu gurekin, Euskal Herri Irratiaren sintonian eta Euskal Herri Irratiaren estudiotan. Joseba, egunon, eta egunon. Milizker, gure eratortzagatik, egun berezi honetan. Plazerra, da. Zer egin du Iruñeko alkateak bere lehendabiziko agintaldiko egun honetan ordu hauetan iaia? Pues ez natu bezain pronto, hasi gara karrusel batetan komunikabide guztietatik, eta bueno, modu hortan jarrituko dugu, 12 arte, 12 badugu gobernu batzordea, lehenengoa, eta gero jarritu komunikabideetekin, ozeak gaur horretarako. Eta atzo ospakizun eguna izango zen, ez dakit pelotarien antzera sagardotegiren batean ospatzen aldiren horrelako aginte makilak lortzea, edo nola ospatzen zen? Ba, atzo saltatu genuen Baskaria, bai, hori importantea da. Saltatu genuen ere. Eta gero, pues, bai, zertxo baita ospatu genuen, Iruñeko peña batetan, sartu ginen eta antxe egon ginen luze. Mm-hmm. Osea que gustora. Beraz, nola topatu duzu bulegoa? Ezagutzen zenuelako alkatearen bulegoa, ezakit aldaketarik egin dituen Enrique Maiak eta Cristina Ibarrolak 5 urte hauetan. Bueno, momenturen batetan 5 urte hauetan agertu da bulegoan alfombra arraro bat, txuria, bat ere sufrida ez den horietako bat, berehala zikintzen dena eta bestela oso antzeko topatu dut. Hori bai, ez paperik, ordenagailuak formateatuak, boligrafoak ere eraman dituzte. Hori, atzo zure taldekide batek esan zigun hori, eta ikusi nuelako paper fardo bat eskutan, paperak ere eraman dituzte, paper txuriak eraman dituzte. Bai. Utzi dute, ba hori, ba, benetako mudantza bat egin izan balute bezala, eta, bueno, ez dugu, egia esan da, deskubritzen, joan beharko dugun undauden gauzak, eta bar, eskerrak, ba, orain ja lanean, ja, momentu honetan lanean dagoen jendea, eskarmentuko langileak direla, eta lehenengo momentutik ja hasi ziren prestatzen, sinatu beharreko dokumentoak, eta bar, baina laguntza ez dugu bat ere, nola esaten da normalean, esaten da transición ordenada, ez da? Bueno, ez dugu horrelakorik topatu. Hori esan behar nizun, honek erakusten du, trantzizioa behintzat, ez dela zuek nahi zenuten bezain garbia edo behintzat ordenatua izaten. Claro, hombre, irutan saiatu naiz komunikazioa ezartzen Cristina Ibarrolarekin, ez dut lortu, ez dit telefonoa hartzen, ez ditu erantzuten WhatsAppak, eta beraz, pues hortik aurrera, claro, idazkari teknikoak ez daude, zuzendariak, arloko zuzendariak ere ez daude, eta orduan, pues bueno, trantzizioa, takit, ba, horrela izan beharko da, pues horrela izango da. Atzo esan zuen, zurekin itzegin edo adostu baino, nahiago zuela beste gauza batzuk egitea, atzen nolako epitafioa bere alkatetzarako? Bai, nik uste hori izan behar dela uneko, ez dakit, uneko kontua ziur naiz ez duela benetan pentsatzen, zan nahi dut. Momentu horietan frustrazioa oso handia izaten da, azerrea evidentea da ere, eta, bueno, pues esaten den moduan momentu batetan piztinan oina galtzen duzunean, pues bueno, pues hori ez, ja edozen gauza gerta daiteke. Atzoko esaldia izan zen, bueno, pues despropósito bat, eta ziur naiz ez duela funtsean pentsatzen. Sua zabaldu zen ezakeen, haren adierazpenak hartuta, baina atzo ere somatu genuen olako kiroltasun bat edo zabaldu nahi zenuela gertatukoaren inguruan. Neri, Jagobarra esateren hitz batzuk ere etorri zitzaizkidan gogoran, San Mamesen Osasunak irabazi zuenean berak esan zuen, bueno, errespetatu behar dela, hor ere bazegoelako jendea galdu zuela, eta atzo, iaia, hitz berberak erabili zenituen, bai. Ba, egoeraz galdetu zitzaizunean. A ber, nik uste guk denbora izan dugula, haiek igual ez dute nahiko denborarik izan dolua egiteko, guk berriz bai izan dugu, fin, honetarako prestatua geunden hauteskundeak baino lehenagotik, eta orduan bagenekin noizbait momentua iritsiko zela, gure momentua iritsiko zela, eta orduan orain gure burua dagoia, ez dakit, ez, bihar edo etziz
pentsatzen. Eta badakigu, haiek ere beharrezkoak direla irian eta noizbait zubiak ezarri beharko ditugula. Beti esaten du gauza bera, ni badakizuzuk, irakasle naiz, asko errepikatzen naiz, eta beti esaten dut gauza bera. Ezin duzu iria maitatu eta eraberean horrekin batera iriaren zati bat gorrotatu. Hori horrek ez du rangorik. Eta orduan beraiekin kontatu behar dugu, importanteak dira hiriarentzako, UPNek ordezkatzen du hiriaren sektore garrantzitsu bat. Eta orduan egin behar duguna da, ahalik eta lasterren normaltasun hori berreskuratu. Esan duzu dolua, edo behintzat horrentarako prestatuta, etortzen zinetela, ezagutu dugu nolakoa izan dan lehendabiziko egun alkate moduan, eta bigarrena, hirugarrena, nolakoak izanen dira? Zer dauka orain jada maiganean Joseba Ziro. Bueno, pues izango dira oso intensoak. Orain ditugun lehenengo hori, ez? Gauzak egiteko dira batez ere agenda sozialarenak, ez? Horri garrantzia handia eman behar diogu. Dudari gabe importanteena orain aurrekontuak dira. Aurrekonturi gabe ezin da gauza handirik egin eta orduan, ba bueno, pues badago adostasun bat aprobetxatu behar dugu, ba hori, ez? Inertzia hori ateratzeko aurrera aurrekontuak. Eta hortik aurrera, pues lehentasunak noski sozialak izango dira, etxe bizitza plan bat dugu eratua, definitua, perfilatua goitik bera, eta gero, claro, oraindik asko gustatzen zaigu Iruñan esatea bizi kalitatea dela, ez dakit nolakoa, baina hain ez dakit kontzeptu handian dugun Iruña honetan oraindik gaur jendea dago kalean, kalegorrian lo egiten. Eta hori ez da posible. Horretara joan nahi nuen, hemen Euskal Herri Irratiko entzulek jakingo dute, bere biziko garrantzia eman diogula azken egunotan kalegorrian bizi diren pertsona hoien egoerari, zero azpiko temperaturak izaten hasi gara, oraindik kan urrun geratzen da udaberria, zenolako irtenbide eman bartzaio, dagoeneko, gaur, pertsona hoiei. Bueno, pues, baliabideak. Guri, tokatzen zaiguna, instituzio bezala, da baliabideak, pues hori, ez mai gainean jartzea. Gu gaude, arazoak soluzionatzeko, gure posibilitateen arabera. Baina, hemen kontua da, claro, kontatu behar dugu Nafar gobernuarekin. Hori da, orain arteko udal gobernuak egin ez duena. Erabili dute Iruñeko alkatetza oposizioa egiteko baita ere Nafar gobernuan, eta ahaztu zaie hori bezalako arazoak konpontzeko Nafarroko gobernuaren baliabideak importanteak direla. Eta guztion artean koordinatu beharko dugu jartzeko mai gainean baliabide horiek. Baliabideak existitzen dira. Egin behar dena da mobilizatu. Lehentasuna izan behar da ja ahalik eta lasterren, ba hori ez mundu guztiak hemen Iruñan izatea, ba hori ez teilatu bat azpian lo egiteko. Hori xebera. Alor soziala aipatu duzu, gobernu akordio horretan eta akordio politikoan alderdi sozialistarekin sinatutakoan elkar bizitza ere hitza behin baino gehiagotan azpimarratzen duzu. Ze behar du Iruñak elkar bizitza arazo bat ote du Iruñak? Bueno, nik uste dut asteko atzo Iruñan eta udaletxe plazan sekulako lezioa jaso genuen guztiok. Hor bazudelako bazirelako sensibilitate oso ezberdineko pertsonak, eta hor bakoitza bere rolloarekin mugitu zen batetik bestera, etzen arazorik izan. Normalean horretan ere, esaten den bezala, kalea politikoen aurretik doa. Eta gero, noski, akordio programatikoa oso garbia da, zentzu horretan, elkarbizitza izan behar da lehentasun bat, eta hortan gure konpromisoa, eta nire konpromiso pertsonala baita ere, noski. Eta zer neurri hartu behar dira elkarbizitza hori hobetzeko? Bueno, pues, azteko begirunea, ez, errespetuz tratatu behar diogu elkarri, eta egun hauetan entzun diren diskurtso horiek behingoz baztertu. Politikoak gara instituzioetan gaude, eta gu horretan kalean gertatzen denaren atzetik joateak ez du zentzurik. Gu eredugarri izan behar dugu horretan. Eta horretarako, oberena da elkarrizketa. Esaten dugunean elkarbizitza urtean zehar, elkarbizitza politikoa, elkarbizitza jaietan, eta hori nola soluzionatzen da? Pues hori soluzionatzen da hitz egiten. Foroak sortzen. Elkarbizitza horretan uko egin behar alzaio, esate baterako San Ferminetan txupinazoan ikurrina jartzearen nahi horri?
Ez, inolaz ere. Ez, ez. A ber, ikurriña beti egonda Iruñan, mila urte asko dauzkat, beti ikusi dut ikurriña. Franco hil baino lehen ere ikusten ziren ikurriñak udaletxe plazan ustailaren zeian. Ikurriña batzutan ikusi dugu maztetan, eta modu ofizialean, adibidez nik ikusi nuen, 15 urtekin, 1977. Eta baita ere, ikusi dugu, adibidez, aldaketaren aldeko udal gobernua bertan zegoelarik. Beste batzutan, ikusi dugu kalean eta gainera persegitua. Hori ez da berriro gertatuko, noski, maztetan, simboloen lege hau dagoen bitartean ezingo dugu eskegi, baina, bueno, modu batez edo bestez, beti egongo da udaletxe plazan eta udaletxean bertan ere bai. Eta noski, naiz eta orain hemen, esaten dudan, eta batere paliatibori gabe errespetatuko dugula legea. Hori delako akordio programatikoan dagoena, jarraituko dugu noski burrukatzen modu demokratikoan lege hori aldatzeko. Guazen atzoko egunen arte, karri gaituen prozesuaz mintzatzera, zer aldatu da ekainetik abendura bitartean? Prozesu bat izan da. Zan nahi dut, iritsi da momentu bat, nun ja, hori ez, basua, ura basutik ateratzen hasi den, ez, desbordatu egin den. Baina hau izan da prozesu luzea. Prozesu hori azten da aurreko hauteskunde egunean, agur, aziro, nagur, agur esan zuenean batek, urrengo egunean konstienteak ginen, hori ezin genuela hartu zerbaiten bukaera bezala, baizik eta abia puntu bezala, eta pasaden legealdian, adibidez, PSN-erekin, elkarlan oso oso polita garatu genuen. Hor, hasi ziren eratzen, ez, onaino ekarri gaituzten sinergiak. Eta jarraitu zuen hori sebera baita ere legealdi honetan, eta iritsi da momentu batetara nun elkarrekin adostasunak aurrera ateratzearen poderioz iritsi garen konklusio batera. Diagnosi bera genuela, ikuspegi bera gertatzen ari zenari buruz, eta iritsi ginen ikuspegi bateratu horretara nun ikusten genuen Iruñak behartzuela aldaketa, ja, ezin genuela gehiago itxaron. Beste lau urte gehiago orain arteko paralisiarekin hori hiriarentzako suntsitzailea izango zela. Aurko legegintzaldiko elkarlana aipatu duzu, hainbatetan eta hainbatetan oposizioak bat egin zuelako, gehiengoa gaineratzen udalbatzan, baina nola uler daiteke edo nola jasotzen duzu gero hauteskunde kanpainan Elmasaitzek behin ta berriz esaten duenean nik ez dut Joseba Siron alkate eginen edo hauteskunden ostean nik ez dute alkate eginen, hori nola kudeatzen da, nola ulertzen da elkar lanaren ostean horrelakoak aditzea? Bueno, segurazki hori erantzun beharko luke ministra Andreak, berak nik esan dezakedana da legealdia hasi zenetik, hauteskundeak izan eta urrengo egunetik oso elkarlan polita egin dugula, Elmasaiz hemen zegoela ere bai, eta orduan ikuspegi hori, bueno, konpartitua zen hasiera-hasieratik. Nik ezagit zergatik esan zuen hori eta ze asmoarekin, nik esan dezakedana da gauzak horrela ikusita argi zegoen ikuspuntu kritiko batez begiratuta noizbait orain gertatu dena gertatuko zela. Igual gertatu da, espero ez genuen edo uste genuen baino lehenago, pues igual bai. Baina konbentzituan nengoen erregimena lehenago edo beranduago eroriko zela. Eta zenbat eta beranduago izan, orduan eta zerata gehiago aterako zuela. Eta horixe da gertatu dena. Eta orain horrek kokatzen gaitu oso momentu importantean. Gure erantzukizuna delako erakustea honek funtzionatzen duela. Eta gainera esportablea dela. Ez eredu hau. Hori da, orain tokatzen zaiguna guri. Zuen arteko hartu eman hoietan, harremanetan, noiz erabili zen zentsura mozioa hitza lehendabiziko aldiz? Madrilgo investidura izan eta gero. Horretan, vamos, oso garbi, gainera, hori gertatu zen, ja Madrilgoa behin gertatu zenean, eta gainera hori negoziatu da hemen. Iruñan, Iruñetik, Iruñerako. Atzo eguerdiko 12 eta 3 minutu gutxi arte, nire gurasoen belaunaldiko askok esaten ziaten oraindik PSN-erekin ez zirela fido. Bozketa amaitu arte ezin aldaketa egintzat eman. Zer gertatu da PSN-en urte guzti hauetan?
agostazotik datorren PSN-etik, bapatean atzo, baiezkoa bozkatu arte. Bueno, ba, segurazki bilakaera bat egonda PSN-en, bilakaera bat ere egonda PSOE-en, eta utzi dazu baita ere esaten inork ez digula guri deus oparitu. EH Bilduk ere irabazi du dagoen tokian izatea. Irabazi du Iruñeko udalean, irabazi du gainerako udaleetan ere bai, irabazi du baita ere parlamentuan eta gobernuan eta Madriden ere. Eta nik uste dut estatu mailan gero eta gehiago ikusten ari da, ba hori, ez? Ba, benetan fidagarria dela EH Bildu eta batez ere EH Bildu dagoen tokietan jendearen bizi kalitatea igotzen dela. Euskal Herria Bildu dagoeneko beraz marra gorria izateari utzi dio. Espero dezagun. Gorriak bai. Marra ez. Noraino iristen da akordio Alderdi Sozialistarekin, hau da inbestidura eta zentsura mozioa zarago udal gobernu talde honek egonkortasuna izan bai, du. Hori da, hori da. Ez, guri behin eta berriro esan digutena da, ba hori ez, egonkortasuna dela, nik uste dut erantzukizuna undiarekin gainera haiek erabaki dute, guk bezalase, Iruñak behar duela egonkortasun hori, eta orain importanteena ez da nor eseritzen den, ba hori ez, alkatetzan, baizik eta aberria lortzen dugun behingoz, engranaje hau iraunkorra izatea. Hasieratik atea ireki eta utzi duzu, dalgobernu taldean hitza osatzeko, PSN-ek ez du azken urrats hori egin nahi. Bueno, zaituko gara konbentzitzen, ez? Bueno, nik itxaro pentsu nabil, pensatzen dute denborarekin hori ere iritsiko dela noizbait. Haiek ikusten dutenean eta horrela erabakitzen dutenean. Gero abaita zurekin Nafarroko zinegotziak aldiz, lanerako presta, saldu dira. Bai, bai, lanean daude, etengabe eta gainera gai guztiak oso gertu daude bulegoak irugarren, udaletxeko irugarren pisuan, eta orduan elkarlan hori oso intensoa izan da eta izaten ari da egun hauetan ere bai. Zure aurreko legegintzaldian, udal gobernu taldearen osaketan ezen lore bide bat izan, hori ere esan behar da, Arantzadirekin ikamikaki hasiratik, gero abai ezen hasiera batean sartu gero bai, ez dakit ikasketarik dakarren Joseba Sironik ordutik onat, aldaketak eginen dituen funtzionatzeko moduan edo... Bueno, aldatzeko beti prest egon behar dugu, nik hainbeste errepikatzen ditudan gauzen artean bat da gauero aldatuko nuke egunean zer egindako zerbait, eta legealdiaz hitz egiten dugunean are gehiago. Nik neure inguruan begiratzen dudanean, orain, hemen, udaletxean, ikusten dut heldutasun gehiago. Heldutasun gehiago. Ilusio bera, heldutasun eta eskarmentu gehiago. Beraz, egonkortasun handiagoa izanen du udal gobernu taldeak. Dudari gabe. Guatzen atzera begira, aurrera egiteko. Iruña geldirik egonda bost urte hauetan, hori da zentsura mozioaren zioa. Zertan nabaritu da? Zertan nabaritu dugu Irundarrok, geldiune hori, bost urte hauetako paralisia? Hombre, pues aurrekonturik gabe esango didazu, ez? Aurrekonturik gabe batez ere eskuinaren, hori ez, obsekazioaren gatik. Ez dira kapazak izan lortzeko babesak, apoioak, sinergiak, adostasunak, eta orduan, pues claro, guk ezin izan genituen aprobatu, hori ez, gureak ez ziren aurrekontuak eta aurrekonturi gabe iriak ez du funtzionatzen. Orduan, hori gero gauzatu da, gorpuztu da bestea gauza askotan. Adibidez, oso adierazgarria izan da, Gurutze plazako parkinara lurpeko aparkalekuarekin gertatu dena, Zangoza kalekoan, nahi baduzu, baita ere Beloso kaleko zerarekin, hori zebera gertatu da, en fin, aspektu askotan eta oso ezberdinetan, ez da. Nun ikusi dugun kriterio falta atzo bertan, erabaki zuten azken momentuan, egin behar ez zuten osoko bilkura goizez egingo zutela, zergatik enteratu zirelako guk bestela arratsaldean egingo genuela. Orduan nik uste dut kezka handia egondela irudiarengatik, ikusi dugu alkatesa Andrea milaka argazkitan, milaka inauguraziotan, baina benetako lana, ez, isilpean egiten den lan hori faltatu da toki guztietatik. Eta orduan, claro, plan horretan adibidez, nola helduko diogu Sarasate pasealekuko proiektuari? Ezinezkoa da. Orain da momentua. Orain bai.
Guazen orain, ba, lanera, lanean jartzera, gurutzeko plazarekin, zer inen dugu? Bueno, lehenengo eta behin, argi geratu behar da, orain arteko proiektu hori bertan bera, geldituko dela. Horretan gainera, hau batez, gaude, oposizioko taldeak. Eta, bigarren momentuan, punturik eta komarik jarri gabe, mintzatu behar dugu eta aztertu behar dugu bigarren zabalgunean dagoen aparkatzeko arazoaz, dudarik gabe. Baina beste irtenbideak badaude, baita ere, horretarako. Adibidez, existitzen diren lurpeko aparkalekuetan, bigarren zabalgunean, asko eta asko daude erdi utxik, ordu askotan, bueno, goazen aprobetsatzera hori, eta lurpeko aparkalekurik edo aparkalekurik egin behar baldin badan beste nunbait, pues analizatu dezagun, baina, claro, ezin duguna da, gertatzen ari den eta orain gauden klima larrialdi honetan planteamendua izatea 40 piku zuaitz moztea. Eske hori ez da posible. Nun eta gurutze plazan. Osea, begiratzen duzu badirudi batzutan hori ez mapa, Iruñeko mapa edo planoa hartuta begiratzen dugula berria nun dagoen kolore berdea, bertan ez, hori ez da posible. Hori gurutze plazako zerari buruz bai. Mugikortasuna izan zen aurreko legegintzaldiko gakoetako bat, gurutzeko plazarekin lotuta dauka. Aldaketarik izanen da, aurrera pausurik emanen da, ba, bere garaian amabilizazioarekin hasi zena, Pio 12. Bueno, lehenengo eta behin zerbait ikusi baldin badugu da Pio 12ak funtzionatzen duela. Iragarri zituzten... Ez duen bertan bera utzi, Enrique Maiak hori esan zuen egin jentzuela lehendabiziko egunean. Egiptoko zazpi izurriteak iragarri zituen, eta gero etzuen deus ukitu, etzuen hori bai proiektua amaitu. Proiektua amaitu behar da. Pio 12ena amaitu gabe dago eta amaitu behar dugu. Eta gero, mugikortasunari dagokionez, orain baditugu zonalde batzuk ja amabilizatuak eta bide gorriekin eta baina orain erraztu behar dena haien arteko komunikazioa. Errentagarria izan behar da Iruñan txirrindula hartzea. Eta ez etorbide oso bat hartzen duzulako, baizik eta gero etorbideen arteko konexioak eta ez hartzen direlako. Bueno, horretan gainera nik uste dut badagoela nahiko adostasuna udalean dauden indarren artean, eta bueno, momentua da hori ere bultzatzeko. Mugikortasunarekin ere lotuta dauka sanduzela jauzoaren egoera. Hogei urte dara matzate bertako bizilagunak, lau zatitan banatuta, haien artean iaia ezin komunikatu, zer egin behar da? Bueno, ezin dena da orain arte bezala partxeak etengabe jartzen egon. Hori argi dago, horrek behar du erabaki eta irtenbide, en fin, sendoa. Ez? Sendoa badakigu guztiok, zein den azken finean egin behar dena, dela trafikoa bertatik aldendu, eta beraz, neurriak hartzen hasi behar dugu. Horretarako, ideiak, proiektuak behar ditugu, eta beraz, egin behar den lehenengo gauza, da ideien lehiaketa. Espertoek, jakintxuek, honetaz dakitenek, eta ez politikoek hitzegin behar dute, aberria zein den bertan ezarri daiteken irtenbiderik hoberena. Ezin dena, da, 21. mende batean, auzo bat lau zatitan horrela moztuta egotea. Hori bai da, ezinezkoa. Sandu zelaitik erripa gainaragoaz. Hau ere lau zatitan banatuta dago. Kasu honetan, lau udaletxetan banatuta dagoen auzoa da. Haiei ere konponbideren bat eman behar. Pues claro, pues es que logikoa da. Gertatzen dena da, vamos a ver, eskuinak konzebitzen badu elkerbizitza politika negozio bat bezala, pues orduan ze gertatzen da. Pues etxe bizitzak planteatzen direla, etxe bizitzak egiten direla, eta beharrezkoak diren zerbitzuak berriz ez. Eta ezin dena da, herripagaina bezalako toki batetan, ez zerbitzuak izatea oraindik, ba hori ez, beste maila batekoak. Orduan, guri, nik ez dut izkutatzen, niri gustatuko litzaideke Iruñean, bertan, gelditzea herripagaina, eta Iruñetik zerbitzu horiek ahalbidetzea. Noiz, ahalik eta lasterren, ja, hilabeteaz ari gara. Planteamentua hori izanen da, beraz, herripagaina absorbitzea, Iruñak herripagaina absorbitzea. Hori nire nahia da, ez dakit hemen uarte alkate jaunak zezango luke edo burlatako alkatezak edo, hori da ez dakidana. Baina niri hori gustatuko litzaidaken hori noski baietz. Beraz, mai gainean jarreko duzu hori. Bai, mai gainean dago ja. Baina kontua da, orain, Iruñeko alkatea ere,
ba, burlatakoa bezala eta uartekoa bezala, ba, bueno, partidu berekoak izanik, ez, pentsatzen dut, adostasunetara iristeko posibilitate gehiago izango dugula. Iruñan ezin aipatzeke utzi, niri gehien gustatzen zaidan gaiak, San Ferminak. Elkarbizitza hitz egin dugu, zen nolako festak izanen ditugu aurten elkarbizitza zaratago. Bueno, pues lanean jarriko gara, badakizu San Ferminak prestatzen direla urte osoan zehar, ezta, uztailaren 15ean hasten dira prestatzen urrengo San Ferminak. Bueno, badakizu zein den gure eredua. Gure ereduan jendeak erabakitzen ditu gauzak eta jendea da San Ferminetako protagonista. Hortan instituzioak jokatu behar duen papera da bakar-bakarrik, hori ez, gauzak facilitatzeko eta gero utzi behartzaile San Ferminai egan egiten. San Ferminak herritarrak sortu ziren, herriko Iruñeko herriko jendeak emantzien forma eta ezin dira enbotellatu. Eta beraz, ba bueno, ba guk jasoko ditugu oraingo San Ferminak eta saiatuko gara gure ñabardura gure seioa uzten. Beti apaltasunez, baina pentsatzen dut, ba, jo behar dugula eta berriro saiatu behar dugula berreskuratzen San Fermin parte hartzaileak eta noski San Fermin batzuk nun guztiok, gizonezkoak eta emakumeak, ba, gustora eta seguru sentitzen diren. Amaitzeko galdera bat, kasu honetan alor personalekoa, nola geratu dira zure ikasleak udaletxerako bide hartu duzularik. Pues begira, esklusiba bat emango dizut. Atzo bat ziren, asko gainera, plazan agurtu nituen, zoragarriak dira, marabillosuak dira, enteratu ziren zoritxarrez, prentsaz ni banindoala eta jaso nuen Instagramen bitartez mezu bat, nun bikoteak asarretzen direnean esaten duten bezala, tenemos que hablar. Jarri ziarte. Zegin behar dugu. Hori da. Eta, bueno, pues pena haundiz. Pena haundiz, gainera, gau, nik ja 71 urtekin ez dakit zen margen izango dudan itzultzeko nire bihotzeko ikastolara. Baina, itzuliko banintzere, jarriko naiz bekeriano, oraingo ikasle hauek ja ez dira egongo. Ez dira egongo, noski, yes. Aurten amaituko dutelako ibildea. Eta ere guri amaitu zaigu gaurko elkarrizketaren denbora, gustora ibili gara, proiektuetaz hitz egiten, Iruñaz hitz egiten. Mi esker honit, Joseba, eta lanera, zorte hon. Pues mila esker zuei, eta bagizu, nahi duzun arte.